gutxi junta egun Arturo Grabalozin nahi nion dedikau gaurko garaipen bat, eta ezin izen eta sentitzen, baina, bueno, bigarren postu dedikatzen jot. Imagine there's no heaven. See if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Pare bat lehen guzun nauzken 8 urteo nauzkela bizetan ibiltzezinak, eta hasieran esaten un tontu ez nitzela, deporte honetan sufrit ezala lepo, ez nura nahi, baina gero gusanilo hori sartu ziten, eta kompetizioen sartu, eta gaur egun arte, bentzekitze dugu. Bueno, nean nahi hasi izan txirrindularitzan, eta nire aita ere irukitaldean zegoen, eta bere gustoekin ni ere hasi nintzen txirrindularitzan, eta gaur arte jarraitzen dut. Egitea esan etxeko tradizioatik, ez? Betian ikusio txirrindularitza etxean, eta horregatik hasi nintzen Benjamietan, eta ondiok hemen gauz. Gontzal nire nebia ikusten eban entrenametutan, eta gurasoei beti guzta diseinaki bizikletan, da, hasi nintzen bizikletan. Txikitan herrin beti gotxi eta beti lagunakin ibiltzen ginen bizikletan, eta hola, bapatin, hasi nintzen herriko puertua goitzen bizikletan, udatan eta hola. Eta bajatzen ginen lagunan gana bizikletan ondoko herrira, eta hola xe. Eta 14 bat urtekin pentsatu nuen, ekip talde batin sartzia, infantil bigarren urteko nintzelikan. Eta hola, gustatzen eta aurrera seitzen. Ni leheno txikitan ibiltzen nintzen igeriketan, baina ja maila batetik aurrea etxean ordutegiakin kuadratzen, eta etxetikan txikitatik bizikletan ibilia, eta hasieran bakarrerak ikusten, eta hola, aspertu iten nintzen, da horren esan atako nahi zoitako batian, eta hola, nahiz, aspertzen zen nire korritzeut, eta orduztikan bizikleta gainin, eta hola, hasi nintzen txikitatik, eta karrera artean hasi nintzelago. 5 urtekin hasi nintzen, nire naia ibiltzen zen, eta nire behi, eta, azkena geratzen nintzen, baina, hemen gaude 14 urte gero. Txikitatik hasi nintzen hasi zitzaidan txirrindularitza gustatzen, karrera guztietara joaten nintzen ikustera, eta nola hasi nintzen, egia esan duela 8 urterekin nik dantzatzen nuen, eta entzaiatzen genuen tokia zegoen Lizarrako txirrindulari elkarteko bulegoa. Eta egun batean, urte batean, hasi ziren konkurtso bat egiten Miguel Indurain sariko kartela egiteko. Eta orduan papera hartzeko eskusarekin, aitonarekin joan nintzen bulegora, eta paperi gabe atera nintzen, baina lizentzia eta maiotarekin atera nintzen. Ni antes futbolean ibili nintzen, eta kaeten mailan erabaki nuen bizikletan hastea. Nire aitari asko gustatzen zaion bizikleta, baina niri ez. Eta, asteburutan jaten ginen pantandora bizikletaz, larreatik. Eta, gutxinaka gustatzen hasi zitzaidan, eta orain arte. Egiz esan da ni txikitatik ibili nintzen bizikletan, da, hobi moan asko zaten ibilkia aitakin dagoela bizikletan. Eta, horregatik. Ni gaztetatik beti nire txaparetik da karrera pasatezian, zubentitresak, eta horre buruz bizikletako ilusio hori sartu ziteiten, da horre buruz. Egia esan nire familien ez da iniz, nola afizio handirik. Egia esan, aita hasi izan nahiko berandu bizitan ibiltzen, eta hori, txikitan turra ikusten zon, nire txikian nintzanen turra ikusten zon hola, eta nire lehenengo rekorda auketena, hori. Turreko eskapa nola iten zan, eta hola, hor bazkailtzen ari ginala, udan,
eta hortik aurrera bizikleta gustatzen hasitzaian, eta Goierrin apunta nintzen, hori, mendikin, aritxikokin, eta guzti hauekin batera, izosakin, anerrekin, eta hortikan, eta hori. Talde polit bat genuen, ondora baten ginen denak, eta gaur egun arte. Gaztetan eskolara jatzen zitaigun txirrindularitza eskolatik apuntatzeko gonbitea, eta behin nahi hau zen, eta oraindik eneukan adina apuntatzeko, eta gogokin geratu nintzen, eta horrengo urtean nahi hau zenen, argi eukin apuntatzea, eta apunta nintzen. Ni anaiak egiten zuelako, eta ni txikian nintzenean ni anaiak egiten zuen guztia egiten nuen, eta berari kopiatzeagatik hasi nintzen bizikletagaz. Txikitatik etxen jaso izan duten kirol bat izan da txirrindularitza. Eta, izkenen bertan lagunik neuzkela ikusita, nire baita animau nintzen. Eta gaina zatika bezalako proiektu berri baten aukera politia ikusi nuen bertan parte hartzeko, eta hola hasi nintzen. Nik txikitatik ikusi dute etxian bizikletea, nire aita lehenengo asko biltzen salako eta gero ama be animau salako, eta pixkat kuriosidadia sartu jaten eta hortik. Gero engantxau nintzen eta esanean, konpetitzera, eta hemen txenau. Karreterako bizitan nintzen hasiera baten trial zinen hasi nintzen, da gustu hartu nion, da gero karretera pasa ginen. Txikitan hasi nintzen, eta zangoetan arazoak izan dituen, eta txirrindularitza zen egiten nuen kirol bakarra, eta horra hasi nintzen, eta ez dut gelditu. Beti etxean bizikleta eukindate presente, eta hasi nintzen apurrete hobi moduen, eta azkenean biziteko modu bet, azkenean. Galdera ona, ez dakit, aspaldiko kontu da, 12 urtekin uste da hasi nintzela, beti da nik eukin hon asmoa, turrea txikitatik joan izan du naiz, eta asko gustatzen ziteiten. Amak egia esan ez ziten uzten hasieran, eta 12 urtekin ja konbentzitu non guztiz, eta horra hasi nintzen. Nire neba hasi zelako txirrindularitzan, eta ni horra animatu nintzen baita ere. Txikitatik gustatu izan jate, eta gero ebai tio ibil izan zen txirrindularitzan, eta berak bultzatu doztan, eta betidanik ikusetan dutenez etxian, neu bai hasi nintzen ziklitu. Eta ze aportatu dizu giro honek? 11 esperientzia eta lagun beharrizak eta ondo pasatzia. Talde hau, gehiena txikitatik eukituan lagunak, puntagaleatik hasi nintzenetik eukituan taldekideak eta oraindik beraiek egiten dituan. Aporta hau eta kendu danetik, eta gustu dute zaigu, orduan, ez da hit. Disiplina bat, azken bizitzikora gauza asko sakrifikatzea honeatik eta gauza asko ez, niri ezagutzera laguntzen dit, gero ere, disiplina, balore batzuk ere, eta lagun asko egin ditut txirrindularitzan, orduan gauza asko ez. Lagun berri asko, gero lorpen asko, baina lorpenak alde batera utzita, pasa ditudan momentuan guztiak. Jadera matzat, 12 urte edo txirrindularitzan, eta bai disiplina eta bai lana egiteko gogoa ez, eta hori, batez da. Disiplini nik uste esango nuke. Jendip igual parrengo, baina egile da, igual gaztetan parrandaitea asko gustatzen ziten, eta hortiken bideo honek aparta huin hau, eskertu ite jo gaina, eta nik uste disiplini hori mantela. Jende honekin jotea, lasterketan ambiente ona izatea eta disfrutatzea. Batez be lagunek ez, taldi esatik gainera Kreston talde jatorra dau, lagunek, esperientziak eta hori. Gehixen bat dagoen ambientia, jende asko esautu dut, eta gero guztatu ekin txatela bizikletan ibiltzea ez, azkenean kirol polita da eta hori, zimaz. Lagunak eta bere sakrifizio bat jula, gauz guzi bezala eta gauza asko ikasteko aukera mandit, egia esan bizikletak. Batez ere taldea egiteko balorik matintu bizikletak. Esperientzia bizitzan, eta gero bai niri gehien bat guntxarrak dituan ean eta despejatzeko modu bat, ni bakarrik desagatu eta berriz umore honak inboltatu eta nahi hori aportatu nahi. Nik uste disiplina, egunero entrenatze hori eta jana zaindu,
korrega gutxi atea, batzutan bai, baina, eta hoxe, disiplina bat ez. Gehien bat, denbora pasaltzea biziketan, lagun askoin, esperientziak, bizitzeko modu bat. Ezagutu dudan jendea oso polita izan da, lagun asko, eta gainera gaur egun bizitza modu bat da, hogeita da ordu bizikletan pensatzen, eta esperientzia berriak. Azkenean jendia ezagutu dugu asko, laguntasuna eta... Disiplina gehien bat, nire burukin aurkitzeko baita momentu politiak izan die, eta lagunekin konpartitzeko guain dio politiago. Lagunak ezagutu duten jendia eta baita disiplinia askatzen da hori ikastia eruaren. Gauza asko, batez ezagutu duten jendea. Bideen ezagutu duten jendea, azkenen nire beste kuadrilla bat bezala da, eta hoxe. Nik uste disiplina, ez? Azkenen beti egon bartzea gauzak ondo egiten eta hola, eta gero horrek ere ikasketetan eta bizitzan generaren laguntzen dizu. Eta ze balore irakatsi dizkizu? Balorek? Galdera zaila, ez dakit? Balorek. Azken urte hauetan batez ere balore asko, talde gana eta ere bai eguneroko bizitzan gauza ikasuitea janariari eta lo egiteari eta horreko gauzak, eta beraz bai balore asko ekarri dizkit. Lagun asko, eta bai disiplina bai puntu bat, igual beste kirol batzuten adibidez futbolan edo hainbeste zaindu esara hain behar, hemen aporrete desente gure oso ibili, zandi zarela, disiplina. Egun bat txarra alima okezu edo azkenen zuk igual egun hon bat okezunen, taldeko zuri launtzea o zuk behi launtzea asko eskertzen duen gauza. Individuala dan, talde ekipoa bebai kontaiken dago eta horrek asko lagun dago. Respetua, konstantzia. Talde lana, taldien eitie lana, jakitie kantzaute zauzenien behorrera egiten, eta hori. Konpainerismoa batez ere, eta hori, gure artean laguntzea, eta bestei, gure artean laguntzea. Antolatzen garrantzia batez, ikastiketakin eta batera mantetenez, orduk antolatzea garrantzitsua izan da, txirrendularitza uztartu izateko ikasketakin edo bestelako gauzakin, lanakin eta hola, eta nik uste hori garrantzitsuna. Eskanean disiplina handitza da eta hori eruaten jakitia, egunero entrena hau zainduta hori dana eta gero baitza dauzkan baloriak bizitzarako aplikablia diela. Oso konstantea izatea eta jendei laguntzea baita. Eta zein izan da eman dizun honena? Lagunak, erostez. Lagunak eta lagunen artean konfiantza honak itzia. Gehien bat inako lagunak eta gero momentu honak karreretan resultatuak bai, onja gutxi baina bai, eta hori izmaz. Lagun asko itituzu, aldean eta jute zehala eta lagun hauzkezu, eta gero zure burukin itezu entrenamendu dana bakarrik eta iteituzunen eta zure gauzatan pentsatzezu eta hoxe, azutzako denbora hartzezu. Espainiko txapelketak batez ere, munduko kopan egon nintzela pistan, eta batez ere orain daukaten taldea eta orain arte ezagutu ditudan lagun guztiak ez. Lagunek, nik uste milaka esperientzi eman dizkitela, lagun mordo bat, momentu asko bizitutenak eta hondik azkenengo urti dauket hemen gozatzeko eta aprobetxatzen nahi naiz. Lagunak eta bizikletan eskerre egona zen lekuek edo. Esan dizuten nahi, jendea, hemen ezaututako jendea, azkenen beste familia bada eta hoxe. Leku berriak ezagutzea. Nik uste lagunek, indituten lagunek eta beti herri guztietan lagun badauketela. Lagunak. Lagunak eta esperientzia berrizak. Eta eman dizun honena?
hemen dindako lagunak, azkenen betirako diala, ez? Azkenen hau dena uzten deunen, hori, Goierrikok beti izango gara lagunak, ondo eramaten gadanon artean, eta guain, bakekokin, nik uste denok uzten deunen, 10 urte eta bazkarik ditugula eta elkartzen jarraituko deula eta guztik ondo eramaten jarraituko.